Alaxe da, 7.500 euro ordaindu da gazta erdi hori, iaz baino 100 euro gehiago. Eta norke ordaindu du hori, Bergarako Bolintxo okindegiko jabeak, Vitoriano Aritzabaletak. Berak esan digunez, 8.000 euroko topea zun jarria, eta 7.500 hortan gelditu da. Eta zer egiteko gazta horrekin, lagun artean, dastatzeko zatitxori, eta zati txiki bat ere Kolonbiako familiaren gana eramango omen du. Baina gaurko hemen nagusi, protagonista nagusia gazta da, eta irabazle nagusia Ricardo Remiro gazta egile eulatekoa izan da. Ez da lehenengo aldia hemen irabazten duna, 3. aldia azken 10 urtetan, eta gainera horrexegatik urrezko garaikurra eramango du berak horrixe data. 10 urteko epean 3 aldiz irabazten duenak sari berezi hori jasotzen du, eta Ricardo Remirok alaxe du gaur ere irabazle izan da. Baina hemen gazta bai protagonista, baina ez da gazta bakarrik, hemen fruta eta barazki lehiaketa, olio, ganadu eta produktu ugari daude dastatzeko, erosteko, eta jendeare bai, bisitari ugari eta giroa aparta. Barazki jaso berriak eta fruta fresko ederrak gaur Ordiziako azoka berezian, uzta hilabete atzeratuta etorri denarren. Oin arte kostointza jo bai, baina gaur ekarri ditu ontsatziteko berriat ederra tomatia gaine. Tomatek eta etorri die, B puntua behan dugu etorri die urten hilabete, hola esango nuke? Giro ona, baita nobedadeak ere 15 eurotan aurtengo babarrun berria prezioa bai, baina kalitatea ere primerakoa. Zarra badauku, baina berriek erde pixka bat, ez dakit jendea pixka bat astoratzeko edo moitzeko. Urte guztantzat zerbait ikartzea gaurko eguneako. Hain zuzen ere bertako produktuak bultzatzea da azokaren helburu nagusia. Gaur azken batean lehen sektoreak ordezkatzen duen guztiaren aldarrikapena egin nahi dugu, ez? Tomate ederrak, babarrunak, bainak denetik gaur hemen Ordiziako azokan, baina badago jakin mina pizten duen beste kontu bat, gazta lehiaketarena, eta han ere izan gara. Gurdi gainean ondo babestuta eraman dituzte lehiaketan parte hartu duten 53 gaztak frontoiraino, eta aipatzeko datu bat iaz 12 gaztak ketu izan ziren eta aurten 25. 25 gaztak ketua dira, eta hori saiatzeko zeindiek hoberena zailego da. Aurpegi ezagun ugari epaimaian eta izandako arrakasta ikusita aurrera jarraitzeko asmoak barra.